Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri ontara. Gaurkoan, Ostibarreko lurretatik datorkigun talde dementzial bat izango dugu, bai, izen horrek zerbait esaten dizue. Zuekin zuzenean gaur, Spartak dementziala! Spartak, Klarazetkin, dementziala gaur, martxuak 8, 2, 3, 4! Apache, Apache, Tous solidaires pour la vie Apache. Apache, Apache, Chef Joseph et les déplacés. Apache, Apache, Les ballons rouges pour la liberté. Apache, Apache, Ria! Kapitetu munduetan lagunduko, zuzeu zara prestatu beharrekoa. Izaten ezin gartxo ezkerta lasterkaria, ezkutatzeko txilik egiteko tremea. Ikaseren eta polita egiten, itarazia zarperaren artean. Eriotzartean eta segadarenean, ikasita hilatu eta korrika egiten. Certezak ez emodok. Apache, Apache, Jeunesse de Venezuela. Apache, Apache, Kudoka des Cheyennes. Apache, Apache, Maus de Tugue des Anadebes. Apache, Apache, Ez duzu lagunik ez da zure arreba. Ez da zure nahi ez zure aita ez zure ama. Zure txanik haudiena, edurra da. Bizitza zure buruarekiko borroka bat da. Zure hankan, duzu lagun, zure azazkuruak, duzu lagun, zure begilagunak, duzu lagun, baita zure eskuak ere. Ottawa, Padawa, Tobiza, Apache, Apache, Chicarias et Cherokees, Apache, Apache, Chef des banlieues, peuple mort rouge, Apache, Apache, Soleil derrière, disque de sa bouche, Apache, Apache, Ria! Eta malkoak beharko dituzu, eta batzutan ez dakizu zergatik ere, baina hori da askatasunaren bidea, natura ondako jagun dezakezu. Dantza, dantza, gurekin, dantza, dantza, xixen dantza, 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 ebatxa gogoa, apatxe gaua, jaita dantzarako? allez, allez, les mohicanes de Paris, Gozet, gozet, allez, allez, les amoureux de la grille, gozet, gozet, allez, allez, les hooligans martiens, gozet, gozet, allez, les Indiens métropolitains, gozet, gozet, allez, allez, les Apôtres de Tokyo, gozet, gozet, allez, Atkins et Caponeroto, gozet, gozet, allez, allez, les tribus du Vietnam, gozet, gozet, allez, les tyrannois du macadam, gozet, gozet, Geronimo. Apache, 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 Geronimo. Siberutegian! Ene adiskideak sestu Ai! zikin eta aurpegiak Siberutegian ere! Ez gaude konforme! Siberutegian! Anarkia! Anarkia! Siberutegian! Txalfutreak itxu! Pozortu zikinak! Itxuski drogazare! Aitanin haixit bizitu zare! Baudela, sakatuz, hilatuz, trauma etilikoak! Nungoa! Hankogoa! Ehun puten proia loian! Horra gure bizitzeko arrazoina! Zure ere bortuzuna! Sistema hipokrita guren! Ondakinetan hartxeman haixi Bun ambizioa! Ambizioa! Perspektiba miserablea! Eluxo bizituko hola! Zorion, tasuna, hasta pintoek asmatu kontzeptu ridikuloa! Ostibarre! Hospitale psikiatriko bat da eta hori dugu maite! Eta nola, eta nola, eta nola! Ideak goiz gautan!
lortuko ea hau duintasuna Asnapidoek asmatu kontzeptu ridikuloa Heldu izan, ala jinkoa Fin ala hin, ala jinkoaren alua fin ala hin Urka mendietan dantzan Sare antisozialen parrandan Parrokiaritu eginez Era ere humanu bez Anarkia Siberutegia Atxatxa Hoi, hoi Zapatzen du hor, Bai, begiratuak gira Batuz da Peña Benito, nok nahi du jin Peña Benitorat Sartzea ez da ugirik Antxeta irratian, egalatzeko prest Txop Benito, bentetan bere betiko Botikan beti igual, beti igen Eta odeia gibelin Tepelen Zuzira Benito, eskaldunen espiritua Baz, lirik, Zer jaten dugu gau, nor humiliatuko dugu gau Kirolari toxikomanarekin, batugu lana beti Imanonari lorokik erranik Ez da anauzeko mafiak saltzen duen heroina bezain onagorik Agapeko, sagarraren adarraren punta txureko eskoilak dilindan Nun dituzu marabilak Musa baliatzen ditugu jantxoak balira Arabatxika eosten duzularik gaixo matxi Zure etxak ambriolatzen dugu arrotzen moreta eta kompaini Eskuana, virgina data Bere bilo eta lejakuratuko dut Ez dekonatu gurekin, gu ez gira desarmatu Eskopeta, zitzuran duzu arnasa ezin hartuz Igandez, randebu, adoz registran Kompasione, balzoa lugarrai, trezostatan Siberoko besta komiteko gazteak banan Zintxikatuko ditugu Itzai, ala urdan gabiz Peña Benito, Peña Benito Hameka gizon, Marcel Ferguson Peña Benito Garai pena derrigo Pulo Pare doble Ahí Ya Donostiako udaltzaingoen kontra Lega taldearen kantu bat 1, 2, 3, 4 Gora garratoinak J'en ai rien à foutre de vos uniformes, de vos drapeaux Je voudrais bien savoir pourquoi ces conneries-là font le pouvoir Les rues sont grandes mais pas assez Y'a trop de kilomètres carrés Tous les gueux sont des salauds Tous les gueux à l'échafaud Ouh, à l'échafaud Ouh, à l'échafaud Hey, oh, ah, hey, oh, oh, ah, hey, oh, oh, ah, hey, oh, oh, ah, hey,
C'est un mal. Y a des tas gonzesses qui font les bégueules. Aussitôt qu'un homme veut les approcher, ils leur font des compartiments d'arcele. Elles sont confortables à les la fumée. Mais moi qui ne suis pas aussi chicantaire, j'ai mon prix de vrai, un homme affranchi. Avec lui pas besoin de faire des manières, on ça dans la peau et ça nous suffit. C'est pas une demi-portion, une galette d'un avocat, oui c'est un mal. Quel soleil tout écrasé, sa mâchoire replombée dans son timpale. Il peut me filer les coups, il peut me piquer les sous sans que je râle. Il a les gros biscottos et c'est lui que j'ai l'amour. C'est le mal qu'il me faut. Il m'arrive parfois quelques aventures. J'ai connu des hommes dans tous les milieux. Je suis un peu curieuse de nature, mais c'est encore lui que j'aime le mieux. Il n'est pas rasé, tout son poil m'arrache. Et quand il m'embrasse, il sort le tabac. Oui, mais me fait des tas de machines cataches. Et je suis pas belle quand je suis dans ses bras. C'est pas une demi-portion, Une galette, un avocat, mais c'est un mal. J'ai le sonnet tout écrasé, sa mâchoire en replombée dans son timpale. Il peut me filer des coups, il peut me piquer des sous sans que je râle. Il a les gros biscottos et c'est lui le roi des costauds. C'est le mal qu'il me faut. Comme on en m'a pas lu pour du gros monde, s'il a du pétard avec le bourgeois pour tirer son couteau de sa profonde. C'est lui qui est le premier, lui qui a la loi. Il a l'estomac avec un tatouage, sous ce tatouage un point d'interrogation. Ça lui permettra, car il est volage, de faire lui aussi un peu d'aviation. C'est pas une demi-portion, une galette, un avocat, lui c'est un mal. Je me sonais tout écrasé, sa cicatrice étalée dans son timpale. Il peut me filer des coups, il peut me piquer des sous sans que je râle. Il a des gros biscottos et c'est lui le roi des barreaux. C'est le mal qu'il me faut. C'est le mal qu'il me faut. Parti tout bainolen à Ranouac. Ein, zwei, drei, vier. À Ranouac, pa-pa-la-pa. Ranouac, Pa-pa-la-pa. c'est nous aider pas de pesar inurdi. A Ranouac c'est la doaste. Il a basté comme ti prest. Ein agatzen balakite. Oses, Ranouac, Pa-pa-la-pa. Ranouac. Pa-pa-la-pa. Itxa sueder bat bezain urdi. Aranoak zela regalka, baloina azta paretan, batzutan zilatu arte. Ozez, Aranoak, Pa-pa-la-pa. Aranoak, Pa-pa-la-pa. Aranoak. Pa-pa-la-pa. Hirurogei urte izian, eta sailak beti goxe. Joko zaina azken txistua jo, joak iten jatela. Aranoak, Pa-pa-la-pa. Aranoak, Pa-pa-la-pa. Mila esker Aitor! Mil esker, ez gaude konforme? Hori bera! Martxoaren sortzian! Gabon,
Ongietorriak ez gaude konforme, saio berri hontara, eta gaurkoan, Baxe Nafarroan gelditzen gara, Spartak dementziala taldearekin. Aurpegi arraurak ikusi ditut, beraz, Baxe Nafarroa edo Siberua? Baxe Nafarroa preseski ostibartarrak gira, zuzenago. Bai, Siberuarekin juntan ala ere, baina Baxe Nafarroan. Justu Oskaseko tarte hortan? Hori da, Oskase lepoa, gero piskat Lapurditik, badugu ere piskat Gipuzkoatik, hala, badugu. Bohemiak gira. Eta zer gertatzen da Oskaserekin? Nolatan lur hortan horren beste taldea ateratzen dira eta horren beste mugimendu baden? Bada Oskasen eta hori denek badakite. Oskasen barkatu, Ostibarren esan nahi nuen. Ostibarren, Oskasen bada leku magnetizazioarekin, leku biziki, arbailetatik jinen da doike, harria biziki kalkerikoa denez, gauza magnetismo sentsazioak senitzen aldira eta horrek sorkuntzarako laguntzen du. Hortaz, badira talde hainitz heldu direnak Ostibarretik. Eta, beno... Hala? Bai, hala. Nortu zarete, zer jotzen duzu, Ni Ainoa ditzen eta kantatzen dut taldean. Nik Tomas eta kantatzen dut ere. Nik Atialin eta kantatzen dut ere bai. Nik Yannick naiz eta gitarra jotzen dut eta euskara ikasten ari naiz. Bikain. Eta ni Txomin, kantatzen eta musikak ekoizte ditut. Ados, adin ezberdinetako jendea zarete, batzuk esperientza dunak, besteenak ustuta lehen taldea dela. Ea, konta idazu pixkat. Nik lehen taldea eta momentuz ene taldea. Enetzat ere lehen taldea. Niretzat, hirugarrena taldea, laugarrena taldea, P4 à l'attaque, Varlin, Galafiz Brother eta orain Spartak dementziala. Bai, azkenean guretzat importantea da nahastea bai adinak, bai sexuak eta izaitea olako nahasketa bat, pixkat usaiak ere aldatzeko eta hortaz arro izaiten algira. Eta zergatik izen hori? Zergatik Spartak? Spartak dementziala, autoatu behar zen izen bat, berez Spartakek badu olako nozio irautzaile bat, izan dira mugimendu politikakoak Spartak deitzen zirenak, baita ere Kirol elkarte batzu, eta Spartakus ere hor da, azkenean, nahi ginuen hartu atxiki iraultzailearen nozio hori eta erran behar da eta hortaz ere ikusten alduzu eben idatzia dela Spartak Klarazetkin dementziala zer eta martxoaren 8 gira eta usaian hartzen dugu bagira klub bat azkenean ez eta hortzean soiten dugu efemeridoa noiz jotzen dugun nun eta horren arabera hautatzen dugu izen bat, maite dugun izen bat, edo gertakera bat, gertakari bat, eta hala, beraz hori da usaian egiten dugun Spartak, dementziala. Bueno, eta biziki kontzertu mugitu bat eman duzue, gaurkoan, eta zein kantu eskaini dizkiguzue? Zer eskaini dizkiguzue kontzertu enten? Apatxerekin hasi gira, gero Siberutegian, Peña Benito, Zetan Mal, Alexafo eta Janoak, taldeak jo ditugu. Ados, hor, Apas beguiak noak taldearena genuen. Eta, entzun ditut hor eskorbutoren koru batzuk edo, baliteke? Bai, belarri fina duk, egia da, Alexafo kantuan sartu dugula koru bat, bai. Eta bada Ludwig taldearen olako influentzia handi bat, edo? Azkeneko kantuan, batez ere, izan leke? Bai, baditugu influenzia desberdinak, eta hor badira 6 kantu, baina batugu nahasten ditugu, albezain bat musikak, beraz teknoa izaiten alda, elektroa, rapa, reggaetoia... Jungle. Junglea, hip-hop. Asako sartzen diogu, eta bai, rapa, eta hola. Aurkantak ere? Aurkantak? Ez, bazen kantu bat... Denak dira aurkantak. Aurkantak. Denak dira aurkantak. Denak aurrak gira. Bai.
Erraitekoa da, justu zenako jo ditugun, badira bi kantu ez dituguna gehiago joko, zeren dela urte bat terdi jotzen ditugula, astapenetik eta beraz gaur nahi ginituen jo. Horroit garri bezala. Ileta ofizialean gira, orain? Bai, hori da, eorzketa bat duk. Eorzketa, bai. Bai, eta kantu berriak lantzen ditugu ondoko hilabetentzat, hori da. Beraz triste edo alai, egon barko genuke? Alai. Alai. Berrikuntza. Eta heldu direnak gainerat. Bai, egan behar da kantu batzuekin aspertuak girela, Ez da hortan dudarik, beraz. Eta zeion entzako kantu aspergarriak utzi dizkigu zuen? Ez da, ala! Bena konten gira kantu berriak jotzea, bai. Bai, noski. Eta, bueno, dituzue grabazio batzuk, zuen kantu bat, nahiko entzuna izan da, baina badira beste kantu gehiago grabatu dituzuenak. Zein da zuen grabatzeko modua, diskoak egin beharrean, banaka garatzen dituzue kantuak, gero bideoak egiteko, edo... Bai, orain arte hori egin dugu, egan nahi du ez dugula baita espada disko baten egiteko beharra senditzen, eta egan bezala astapenean saiatzen gira beti lotzea kantua eta noiz elkitzen dugun, adibidez folklorbazk kantua ateratu ginuen udabetean, gero Palestinaren gaiat jatatzeko ateratu ginuen urriaren 7an hiru kantuko zerbait. Eta hola ari gira, ez gira baita espada studiora joiteko gogoarekin, eta kantatzen egiten ditugu puntualki kantu batzu, eta hala, ateratzeko gai edo momentu berezi batzuetan. Beraz hau izanen da grabaziorik luzeena. Ara, eta beno, kontzertu pila ematen ari zarete? Bai, handanat eman ditugu bai arte, izan ipajaldean eta egoaldean. Eta ara, bizki kontent gira. Baita faiaraino iritsi zarete? Bai, hori da. Beraz, kilometroak egiten dituzu, Albezain bat. Bai. Eta gogotsu hola segitzeko, bai. Araba falta zaizu, uste dut? Bai, hori da. Bai. Eta Bizkaia? Ez, Bizkaia... Durangoli ari zanginen. Eta Ugaon ere, bai. Eta tafaiarat ere berriz joanen gira, baina emankizun hori pasatuko delarik. Bai. Pasatia izanen da. Bai, hori da. Ez bena, baiatzen dut hori eskertzeko gomitatzen gaituzten elkarteak eta santzaukan dugu orain arte jendeak deitu gaitu eta gu hortaz horatuak gira eta eskertzen ditugu. Zer adierazi nahi duzu, Hala, egan behar da, astapenean nahi ginuela talde hori egitea Java musika aitzinera eramanez, eramaiteko, eta gero beste musika estiloak. Eta uste dut fusioatik eta gauzak nahastearekin hori dela gure helburua, eta gero mezu politikoak egia egan oartu gabean, kantu bakotxarekin mezu politiko bat ateratzen da. Eta adibidez jotzen dugu Victor Jararen kantu bat, poliziaren kontra ere batugu kantu batzu, Berrienoaren kantu bat ere jotzen dugu nego gorriaken hitzak sartuz. Gero besta giroko kantuak ere jotzen ditugu. Baditugu 20 bat kantu egia erran eta kantu, ez da kantu guziak aski desberdinak dira azkenean. Orduan batzu iringarriak izaiten aldira, edo fantasia pixka batekin, beste batzu seriosagoak. Ez dugu horako hildo definiturik. Eta lehen entzun dudan kantu batean, ze gertatzen da Anauzen? Bai, hori Peña Benito kantuaz ariz, seurinik. Hori adibidez kantu zahar bat da, irrati emankizun baterako egina izan zena, sketch bat bezala, eta kantu hori hartu du adibidez. Baina bai, egan behar da, garazi aldean badirela jende biziki kontserbadore eta babestuak eta biziki lanjerosak direnak. Gora Palestina. Gora. Bueno, mi esker, ona etortzegatik, eta zuen kontzertua hemen eskaintzegatik, eta laster arte. Haupa zuek? Mil esker zuri. Mil esker zuri. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gazte
gera gazte, taz gaude konforme, mundu garbigo bat, bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte, taz gaude konforme. Gazte gera gazte, taz gaude konforme.